Nik uste pixkat sortzeako, lehenoko galderiekin lotuta, azkenian, hori, izan biak gerala gai puntu utzak ez usteko moduan, eta, igual batzutan penalizatzen du, beste gitarra bat eukiko bagenu, edo teklau bat eukiko bagenu, edo, ez, horrek ja gorputz bat ematen dizu, eta igual, Joanesek edo gitarra liderrak eukiko zuen, ez dakit, toki gehiago, filigrana batzuk sartzeko, ez, adibidez. Baina, power trioak eran hortan, gauzatzuk igual penalizamen biadia, horrek gorputza eukitzeko, eta gero, sagarren bajua ere, distortzioz beteta goten da, eta auta bestia, eta hortan, bola pixka lortu dira irun artean. Blokiaz galtzeko, hori da. Motivazio izan zen ere aurretik zazkagun 7 kanta. Eta izango ziren 5 minutu. Eta esan nahikua. Kontzertu direkto bat emateko beste 3 bertsio eta jotzen zitsugun, eta orduan petatzen genuen, bihar ditugu kanto gehiago, minutu gehiago, eta bihar ditugu ja. Orduan ez guaz itxoitera ere, porque, azkenean, nik personalmente nahi xoet CD luze bat atea, Oin igual, itxura asko da hori singleak eta auta bestia, eta beti horregote horrena, ez? Baina, niri askotan gustatzen jata lan oso bat hartzia, eta, ez dakit, lan horrek adierazten dizu, azkenengo denboraldi hortan, taldiak, ez dakit, ez? Zen hortasun neukiduan, aldaketa o auta bestia. Batzutan ez tabaida horretan ez disko luzea edo motza, epea, eta gertatzen da ere denborek pixka bat jartzen dutela dena hor zalantzan, ez? Zuke izan ditzakezu kantu batzuk kontzeptualki disko bat osatzen dutenak, eta beste kantu batzuk akaso kontzeptu horretan ez daudenak. Eta batetik, kantuak baditugu, baina disko hau osatzen jarraitzeak igual ez du zentzurik, igual hauek dira disko osatzen duten kantuak, eta lau dira, ez? Eta hortik badago, ez? Akaso bietatik ez aitor? Alde batetik transmititzu nahi desuna ez, lanakin, hau da, mitiko, ordu beteko konzept albume izketan eitzen deuna, tema berdinatxi hori aldezu batea da, baina nik uste gaur egun ere influenziatzen doa batek lanakin nahi doan hain, baina baitxa ere entzuliak eskatzen doana, dalaga normalian gaur egun ez da zein izango da media adibidez Spotify baten de entzule batek hartu CD bat eta zenbat denbora egoten dan hasieratik bukaerara entzuten, porque pentsa edo oso media txikis izango dela, eta orduan hortaz konsiente izan behar zere punto bate arte, ezin dezu guztiz alde bate alaga.